Kaixo, arratsaldeon, ze moduz astea era ezin ederragoan hasiko dugu. Lujuzkoa oso prestatu dugulako, Anartxok mas arratsaldeon. Arratsaldeon. Besteak beste zeure bisita daukagulako gaur. Asko gustatzen zaigu arkitekturako tarte hau, Eskerrik asko, eta nire pozik. Bueno, aurrekoen hitz egin genuen, izan zala mugak, Euskal Herrien bienala izaten da. Hori da, arkitektura bienala. Hori da? Bai, hau izan da 3. edizioa, egon dana azaroan zehar, urrien 27an hasi zan, eta azaroan 30an bukatu zan, eta hilabetean zehar, hainbeste ekimen, ekintza, erakusketa, jardunaldi eta bar egon dire, Bilbon, Donostin eta Gasteizen. Ibili zinen bertatik. Azkanien hau, ederra izango da zagontzape bai, sareak egiteko beti esaten duguna. Topalekuak diren edozein gremien artien topalekuak dienak. Bai, eta ganera, ize 2 urteren ostien, atxera elkartu ginen, fizikoki, eta, bakigu ez dela bardine ez, topaketa ja etxie ez, personan eta bertan egonda, eta egiz esan, beti da placer bat, eta oingo sasoietan, gizau, oingo. Ondarea eta modernitatea izeneko ibili zinen mai inguru baten, eta, esan genuen, horri buruz hitz egin aldugu, eta esan zidan Anartxek, oso interesgarria dalako, baina plan aldaketa bat egon da. Ondare eta modernitatea izan da, urtuango bienalaren leloa, ez? Eta, bienalaren barruan egon ziren ideia, egon ziren jardunaldi batzuk hezkuntza eta arkitekturako granean, ni bertan egon nintzen parte hartzen, eta zen, urrengo gauza honen ganean ingo dugu berba. Baina, bitartean, ezuste bat egon da, eta esan dugu, urrengo nahi txikutsiko dugu, eta osartu behar dugu. Zergaitik, saritu bat egon dalako, eta? Hori da, saritu bat egon da, eta ganera saritu hau izan da bienaleko protagonista. Hori da. Bienalean beti egoten da erakusketa nagusi bat, bienalean zehar egoten da, eta oino martxan dauena, eta, protagonista honek egiten dau, bienala beti igiri eta sarratu. Eta, esango dugu da, ez? Da Karma Pinos, arkitekta, bera izan zen bienaleko protagonista, berak igiri zegoen bienaleko harrerako edo gazierako itxaldiagaz, azaroan 30an emon zegoen itxiera itxaldia, eta 10 egunera, non eta emoten dutxien, Espainiako arkitektura sari nazionala. Eta, izan da, kriston, albistea ganda, oino, beran erakusketa dekogunean martxan urtarrilera arte, dotxailera arte Donostin. Basta eukera, esaten gabiltzelako, mugak Euskadiko Nazioarteko arkitektura bienalean, besteak beste, erakusketa bat sortuta eta saritua izan dan emakume arkitekto hau, azkanien etxien ikusgai bere obra bebai, eta orain egingo dugu saiakera bat hurbiltzeko. Ez da ohikoa izaten bez, emakumiek aipatzi arkitekturei dago. Ez, akortan zara ondela urte pare bat egin dula saio berezi bat, emakumean ganean, eta rutik eta ona, bat aipatu dugu, baina betikoa ez, ez teki beharbesteko presentzie, beti izaten dugune ganera. Arkitektura eskolatan gaur egun ja emakume gehiago dau gizonak baino, baina gero ez, ikusgarritasuna betikoa ez, eta esan dut, bera izan da ganera bienaleko protagonista, eta ondela egun batzuk saria emondotxie, segitzi hau, berari dituko dugu txuko saioa. Nor da bera? Karma Pinos da bera. Datu biografikoak? Bera da Karma Pinos, 54an jaio zen Bartzelonan, bera aita medikua, eta ikasi zegoen Bartzelonan, berak ikasi zegoen sasoian, beran generazioan, belaunaldian egon ziren 200 ikasle, arkitektura ikasle, eta 200-tik 4 emakume bakarrik ziren biltza. Eta hori ja, 70. hamarkadan, eskabiz berbetan gerra aurreko emakumei buruz. Eta bai, laster, destaka ben zeuen, eta handekita gitxira, karrera maitu zeurienean, karreran ezagutu zeuen gero beran gizona izango zana, Enrik Miralles, beste arkitekto bat, eta elkarren artean egin zeuren lan, izan ziren bazkideak, eta, urte batzutan nahiko lan egin zeuren, eta oso gazte izan da, oi hartzun handiko lanak ez zeurien. Suposatzen dut, zen arremaztien zatu bai, osagarria berantzat, bere karreran, bere lanbideko batekin egotie, igual itzalien bebai gizonaren itzalien, edo ez da izan kasuan. Esango neuke zati baten bai, bastetan da, gaur eguneko ikuspegitik, igual sasoian, igual zainbeste, gaur ikuspegitik, izena, eroan zeben gehiago Mirallesek berak baino, Enrikek berak baino. Eta sarriten identifikatzen duguz lanak, obrak, eta ez dut haitu Mirallesen obra. Baina ez da Mirallesen obra, da Mirallesena eta Pinosena ez biena. Eta berak ganera gaur egunean beti izaten dau. Sasoiaretako obrak oso nireak dira bai. Baina egi esan, beti pastatzen da. Egin dunean, akortan zara egin dunean Venturi eta Scott, hainbeste arkitekto pikoten irakurketa hori egin dunean, jente asko ez dugu ezagutzen emakumearen izena. Eta
Eta lankideak izan ziren maila berdina, jakina. Bueno, momentu baten banatuko dira, eta berak bere izena landu beharko. Bai, 10 urtez dauz Alkarregaz lanean, eta, banatu egiten dire bikote moduan eta lankide moduan bebai, eta 81an hasten dau berak bere karrera berak bakarrik, Carmen Pinos moduan. Eta, bera dituko jakon, zentsu baten, Alkarregaz egin zeurien proiektu batzuk berak amaitutea. Berak hartu zeuen ardura, eta obra zuzendaritza berak, erdizka itxe zeurien lan batzuk amaitzeko. Mexikon bebai, lanien egon da? Bai, amendik bukatu zeunean, banatu zenean eta berak kontura egin zanean, lehen urteak ezin izan errezak. Eta egi esan, beran gizonak jarraitu zeuen lanean, baina urte batzutan berak ezain beste, amen. Ez zeuen lortu, ez dakit, beran izena edo egonkortzea. Eta, batxerrira okiten dago lako invitazio bat, Mexikora doa, eta, Mexikon azten da ja benetan apur bat rekonozimendua aukiten. Eta hortuk ja, azten da barriro martxan, eta, beste herrialde batzutan bai lanean. Esan didazu, azken Espainiako arkitektura sari nazionala, berarentzat izan dela, emakume bat, hori apur bat albiste izan dabe bai, sariren bat jaso zuen berak, sari bera beste zehose gaitxik, hau gustatu zaidalak, orain arte sarietan eraikinak saritzen dira, eta gain pertsonak. Hori da, 2000 Sariak tradizio handia dauka. Bai, sariak hasi izan emoten, gerra aurretik, 1982an, Espainiako arkitektura sari nazionala. 82an hasi izan, gerra aurretik, gerra sasoian urte batzutan esan emon, baina bai, oingo saria moen dotxiena, izan da, beran figurari saria. Baina, 100 urte daroaz saria honek emoten, bera izan zen, lehenengo emakumea jasotzen, baina obra batengatik. Hau da, 2000 urtera arte, sariak emoten ziren, eraikin bateri. Aukeratzen zen, urteko eraikin onena. Eta 85ean, banatuta zeuen, Enrique Miragizagaz banatuta zeuen, baina Alkarregaz egindako proiektu bati eman jakon saria. Berak bukatu zeuen proiektua, obra zuzendaritza berak eraman zeuen, Karmak eraman zeuen, eta orduan sariak berak jaso zeuen, baina saria izan zen bientzako. Orduan berak sarien lista horretan izan zen lehenengo emakumea agertzen sarietan, naiz eta izan eraikin batengatik. Gero pertsonalak direnetik, bigarren emakumea da. Hori da, gero, hasi ziren nina, pertsonalak emoten, 2004 urtean, emondo ziren Matilde Urzolairi, bera egin gendun berba, izan zen, gerra aurreko estatuko lehendabiziko emakume arkitekta, hemen ikusten dugu, Matilde obran lanean, gainera beran kasua izan zen, lehenengo emakumea izan da gerra aurrekoa, justo, gerra aurretiko eta masaian amaitu zeuen karrera, segiduen nahiko destakatu egin zeuen, baseuken beran talentue, sartu zen arkitektura elkargoko zuzendaritza batzordean, eta, segiduen etorri zen gerra, frankismoan, depuratu egin zeuen, egin zeuen erakunde batean lan nahiko aurrerako esan ikuspegi batetik, orduan, depuratu egin zeuden, bizi guztireko kargo publikoak eta ardurak eta ezin izan zeuden hartu, ganera multa bat ordaindu zeuen, 5 urterako inhabilitazioa, 56an eta 10 urte paseta, emondotxien, berak lortu zeuen tituloa. Eta masaian hartu tituloa, eta emondotxien baimena eta tituloa 1956an. Orduan, gero lanean egon zen, Matilde urte askotan, eta, ja oso nagusia zenean, eta hila horretik, zikeran hila horretik, 2004an, emondotxien Matilderi, lehendabiziko emakumeari berari eta eraikinari Espainiako arkitektura sari nazionala. Eta ordutik, 2004tik, bastago beste emakumerik, eta hau izan da, bigarren aldiz emoten dutxiena emakume bateri, eta, eta bigarren ez karmari, alde batetik eraikin bategatik, eta gero, beran karreraren gatik. Karma Pinosen obra ezagutuko dugu, aukerak eta asko gustatzen zait, anartzek supertxukumbi altzen dit gidoia, eta jartzen dit beti. Kontuz, aukerak eta ez da objetiboa. Beti jartzen dut berdinek, kontuz. Aukerak eta ez da objetiboa. Bai, igual iminten dut, igual beste arkitekto batzuk. Enago ados, emakume honekin gauza askotan, baina referentea izan leike. Bai, hori da. Beti iminten dut hori, petxetan dut, ikusten badau beste arkitektoren batek saioa, ez esango dau. Nik sartuko nego beste hau, eta sartuko zaiguen, eta ez da sartu eraikin hau, asko bere famosa badana. Nik iten dut nire aurketak eta pertsonala. Eta kasu honetan, Karma Pinosekin gauza batzutan, nau oso ados gauza batzutan, eta igual, azken aldiko proiektu batzuk, igual ez teko oso gustoko. Baina, berak dekon garrantzie, eta berak dekon refiraltzatasune, inkustionablea da. Ezin da zarantzan jarri, hori Holanda, eta nik, batez bere garai bateko, sasoi bateko lanak,
oso gustoko dekodaz, eta horregatik bete mitut kontuz. Kontuz, hau nire aukeraketa da. Ondo, hilerri batera goaz. Bai, ikusten gabiz ja irudiak, Igualadako hilerriko... Anart hilerrietan azken aldean aditu egingo zara. Bai, hori zaizua. Esan du zuen proiektue, oso arrakastatxu. Bilboko Begoñako hilerriaren proiektua. Gabiz, bai, esan oso arrakastatxu, jende pilo bat ari da jende pilo bat abilturatzen. Eta, bueno, badekogu lana aurretik, baina esan oso gogorra izan da lana, emon dugu zazte batzuk euripean, basatxartean, lokatzpean beharrean, eta hori gogorra izan da, baina oso... Kapitulo bat atara beharko diegu horri, zopaten zabiltzien eta berbaiteko... Bai, zein gendun apur bat proiektuaren aurkezpena, baina zigara ja emaitzak eta tarten. Ondo, bai herri batera gu ez? Bai, bitu, akorta mazara, lehenengo temporadan egin gendun arkitektura saioan lehenengo temporadan, karri gendun bai adibide hau, eta atzera karri dut, baina ja bera negilaren eskutik, ez? Eta Igualadako hilerria, hau da, 85an egin zeurien proiektua, eta 84 bukatu zen, eta, bueno, esan dutxut, 81an manandu egin zara Enrique Miralles-Egaz, hau da, Enrique Miralles-Egaz batera egin zeuden proiektu bat, eta hau da, proiektu horretako bat, mundu guztiak esaten duena, bai, Mirallesen hilerria. Ez, Mirallesen hilerria, ez, Miralles eta Pinozen hilerria, eta ganera, 81an manandu egin ziren, eta proiektuen ardura Pinose Karmak hartzen dau, eta berak bukatzen dau proiektua. Bai, horregatik garri gure neuen, rekalkatzeko, proiektua berak borobildu zeuela, bai. Marrazkian ikusten dana zer da? Hor, atetxu batzuk izango ziren, eta gero ja lurrera sartzen zara zuzen? Bai, da, hilerri bat dauena lurrean sartuta, egiten daula topografia eskulpido moduan, bai, hori da, topografian guztiz dau barneratuta, urteetan egon zen, Karma Pinos egon zen urteetan, bera amari laguntzen, bera eta oso nagusia zen bera jaio zanean, orduan oso gazte geratu zen umezurtz, eta bera eramaten zeuen eremu, olako nekazal eremu bat gestionatzen zen, kudatzen zeuen Lleidan. Eta berak urteetan lagundu indotxon, karria ikasten zeuen bitartean, lagundu indotxon bera amari. Orduan bateko, bazeuken, olako sensibilitate berezi bet, erliebegaz, paisaiagaz, topografiagaz, eta hemen egiten daurien da, topografia iaia lagundu eta bihurtzen daure arkitektura topografia. Orduan, errespetatu eta argi irakusten daure, beti rekargetan daure, bai, ez daure eskutatzen artifizioa danik, hau da ikusten da hormigoizko egitu bat dana, eta eraikin bat dauela hor. Baina, bai egie da, egiten daure da, moldatu erlibera eta paisaia berri bat sortu, eskutatu barik artifizioa dela, baina etxuraz oso itartuta dagoena. Eta, proiektua izan zen oso arrakastatxua. De hecho, honegaz lortu zeuren, bolban nazioarteko ospea bai, eta hortik hasi daki izan beste proiektu asko eta enkargatan. A priori oso itxusia da. Gero, itxusiaren edertasuna. Bai, badeko brutalismotik edo badeko apur bat, eta egia da, bai... Gero igual oso leku baketxue da, eta helburua bete oso leku baketxue da. Ganera gero inzeuren urteeka, zein zeuen, orain guztien gabizen krematorio bai, berak egin zeuen, nire hau jazta justetan nahi beste, baina urteakaz berak okitzen aukera bai beste aportazio batzuk egiteko hilerrira, eta bada hilerri bat, egin dagoena hildakoentzako, baina bai bizidunentzako bai. Hau da, parke bat da, eta oso agradabela bastatik ibiltea, da buena zaitasune, zauz, eraikin baten barruen, baina sensazioa da naturan zauzela, eta oso leku lasaia da, eta oso leku, bai. Beste adibide bat, eskola etxe? Bai, eskola etxe honegaz, Moreiako eskolagaz, hau Castellonen dau, honegaz irabazi zeuren eraikinagatik sari nazionala. Sari hori lehen ditatu duguna. Eta kuriosoa da, ze jende asko ez dago ezagutzen eraikin hau. Ezaten batzuzu, bai, Karma Pinosen eta Enrique Mirallesen eraikinak. Eta jendak ezeko datzu, aipatuten, 92ko olimpiadatan tiroko narkoko pabelloia. Beste hainbat gauza, eta jendak ez dago oso presente eraikin hau, eta saria eraikin honek eraman zeuen, sari nazional eraikin honek eraman zeuen. Eta da, bai, niretzako sasoi honetako eraikinak dira oso erakargarriek, bai, da eskola bat malda batean dauena, oso organikoa, eta egiten dauz kombinatu bertako materialak, material naturalak, eta artifizialak bai. Eta kombinazio hori egiten dago oso modu naturalean, da bitu, olako espazioak dire oso komplexoa dire, formak dire oso komplexoa bai, formak dire hori, dekoze kurboak eta kabratuak, eta ez da gaur eguneko ikuspegitik ikusten dugun eskola eredu bat, ez? Gaur eguneko, eta ondala urteko eskola baten egitura bat ikusten den, ez? Pasilloa eta gelak, eta dana dire bardinak, danak laukizuzunak, eta bar. Ez, eskola hau bada kanpotik eta barrutik lekura egokitutako eraikin bat. Oso politxe da, baina oso zumea da, ez dira eraikinak
konplexuak dira formaz, eta deigarriak izan aldire, baina ez dire txirreanteak, ez dire erakin dinezune, zelako ariketa formal, ez dakit, ez, oso amen nago ni, ez, bueno, ez da erekin bat dinona amen nago ni, ez, da nahiko ondo dukituta terrenora, eta formak eta bai adaptatuta erliebera eta topografiara, eta apur bat dire, paisaia egiten deuren eraikinak, eta hori nire asko guztetan azte, beste arkitekto batzuetan bai, baina hauretan bai. Beste plaza bat aukeratu diguzu? Bai, hau da ja, beste garai batekoak, hemen egiten dugu ja hamarkada pare bateko saltoa, hau da ja bere estudioan egiten dauen lan bat, eta azken urtetako, esanguratsuenetako bat, batez bere izan dalako proiektu bat oso luzea. 10 urtetik gora egon da proiektu hau egiten, zer da proiektu bateko zena, atal ezberdinak. Hau da Garduniako plaza, dagona Bartzelonan, basan hiriaren gune bat zeuela rematatu barik eta forma barik, eta ardura izan zen Gardunia plaza hori forma eman, identidadea eman, eta apur bat errematatu. Ikusten gabe zirutiz eta mokie, anartz ez dakigunok arkitekturari buruz, klaro, plaza bat egiteko, baina, klaro, honen atzien dau, zelan lotu aurrekue, atzeko, albokue... Hori da, hau zen, espazio libre bat, forma bakoa, erremate bakoa, Bokeriako merkatuen atzeko parteak emoten zuen plaza horretara, baina ez zeukan, ez iradentzerik ez funtzionaltasunik. Zan espazio huts bat. Ordan, alde batetik egin bazan, Bokeriako merkatuaren atzeko fatxada egokitu, atzeko fatxada izan da, eurreko fatxada ebe izateko plazara emoten zeuenak. Hori lehenengo fasean egin zan. Ikusi interesgarri hori? Bai, klaro. Daukan fatxada ezagunarekin? Hori da, eta mundu guztiak ezagutzen dagoena, eta postaldanetan agertuten dana, eta emon, eperdi emoten deuen leku bateri, esan barik, fatxada principala hau da, sepadeko fatxada principala bestaldean, baina moduren bateko remate duin bat... Aurkezpen bat egin dezaketa. Eta duintasun bategaz. Hora, alde batetik dau, Bokeriako merkatuaren fatxada berri hori emotea plazari. Bokeriako merkatua hor zer da? Hori zedana? Ez, hor eskerraz nagoena holako, estalki, bi zurialdeko estalkiagaz. Gero, hor eraikin zeramiko edo marroi hori ikusten dugune, hori da, plazan bertan aldetako baterako Masana diseinu eskola. Bartzelonako diseinu eskola oso ezagun bat. Eta, nik uste oso inteligentea dela eraikinen eta kombinazioa, zera, plaza bat, merkatua badeko hor alde batean, orduan moduren baten ekipamentu bategaz, kasu honetan eskuntza ekipamentu bategaz, horregaz ja bizitasuna emoten txago plazari bai. Orduan alde batetik zan Masana eskola dala hor pieza zeramiko luze horrekaz eginda dagoena, eta beste aldean eraikin zuri hori dira etxe bizitzak, babes ofizialeko etxe bizitzak. Orduan merkatuegaz, etxe bizitzakaz eta eskola honegaz, diseinu eskola honegaz, konformatzen dau plaza bat, forma esteko oso erregularra, baina nik uste oso, nik esaten dut beti, hau dela, eta esaten da, hiri kirurgia moduan, ez? Ez da oso proiektu, planeamentu proiektu handekitin direnez, ez dakit nongo plaza eta bulebarrak, eta ez da gauza, eraikinen arteko gauza, hola, kirurgia txiki bat egin behar da, eta nik uste oso soluzio dignoa eta duina emon zotiena. Eta bereziki, niretzako bereziki itezgarria da, Masana diseinu eskolako eraikina. Emoten dut kanpotik, horrek ikusten dugu plantan, nik uste dut, ganera, proiektu honek apurbet edaten dauela bai hasikerako proiektu horretatik, eta ikusten da horko forma organiko eta konplexu horiek, eta urte batzutan egon da igual beste bere batetik lanean, eta nik horregatik ustetan proiektu bat. Eta hori, Masana eskola lehen fijatu du gara bai, kanpotik emoten dau dala oso itxie, dilakoan volumen nolan kontrajarri batzuk, bai oso argitzu izango da. Eta barruti da oso argitzu, bai, oitu hemen ikusten dugu, ez? Honek volumen handiek, eta emoten dau nahiko toskoa dala, eta emoten du bakarrik zela horrek utzuneak, erregiesatuteko, baina gero, lama guztien horien artean argizatzen dabe, bai. Eta barrutik dana da beira. Orduan, barrutik da oso atsegine da, barrutik bitu horrek usten da. Argiegaz, zelan dana dalako bae bat, fatxada guztiadako bae bat, kanpotiteko itxura oso gogorra eta oso pisutsue, baina berez barrutik ez da, barrutik da oso harine eta oso argitsue. Eta horregatik da oso horekin interesantea. Bueno, hurrengoen Bokeria guzenien atzeko aldetik. Sartu neuretik, urten atzetik. Urten ikusi, plazia ikusi aber nondauen, mejilloiek eta ardautxu edan aurretik hori egin. Pandemian etxien geratu aurretik Barcelonan onginen lagunek. Bitu. Eta esan nuen, gehiago ez dut urteten, bitu benetan. Bai.
Bai. Ze ona, apuntatzeko moduko eta ikusteko moduko. Eta gogoratu. Eta batez be. Bai, gogoratu, erakusketa Euskadiko Arkitektura Institutuetan dauela oino, otsailaren 27 arte, oino hilabete tardi badiko zuez aurretik ikusteko, bakizue Euskadiko Arkitektura Institutua dauela Donostin Alde Zaharrean, eta nik uste dut aukera paregabe dela, hau ez da pastan beti, ez? Erakusketa bat montatu eta beraz aritzea. Eta beraz aritzea, oino martxan dauenan erakusketa, orduen, nik uste dut aukera paregabe dela, batez bere, Karma Pinozen figura eta ezagutzeko, ze publiko zabalantzako guztiz ezaguna da, eta bestela batetik, erakusti dotezen obra honek, eta beste asko bebai ezagutzeko. Ikusitzen du, ikasitzen du, ondo entzun, Delirium Tremens zari ez dara? Bueno, sasoi beten norrez, ez da? Eta buelta dator, bakitz, buelta dator. Hori da, itzulera iragarri dute, disko iragarri dute, kontzertu iragarri dute, Delirium Tremens, eskerrik asko Anartz Ormaza. Urrengo arte. Bizitzaren elikadura elkarrezin jasan, baina hemen daude zeruak nahi du lurra bezarkatu, lurrak bere gainean babesa sentitu, zuria non dago ez da igartzen, beltza gertzen ez bada ez da nabar beltzen, zu dani ze kontuetan gabiltz, hor dago hau botatzen gure ametzari. Zuk, nik esan, berdin dau, enbidarik ez dago, nik esan, esan zuk. Bortxe, Delirium Tremens egia da, Iñigo Muruzaren omenezko kontzertuan noltza gainean batu, eta barriro be itzulerako gogo hori iragarri dute, eta ze gustora hartuko dugun proposamena Maite Goñi, Arratsaldeon. Arratsaldeon, jaski. Bueno, urtea maitzen gabiltz, bazara sali, Gabon sali eta? Ez, baterez. Zai batere gustatzen ez gabonak, ez festak, ez olako historik. Urte zarra? Urte berrize? Olako errepasoak eta egitea gebre buruari? Bueno, errepasoak egitea klasiko badata. Kontatuko dizut, aspalditik, webean eta ibiltzen naizenetik, gordetzen ditu dela urteroko efemeridea, gauzak, zerrendak, baino edozein botatako, adibidez, ez dakize gauza, 10 abestiena, gehien abestu diren abestiak, edo gehien irakurri diren liburuak, edo gehien erabili den kolorea, ez dakit, edozein zerrenda beti gorde izan dut urtearekin batera. Eta gaur esan dut, azkeneko eguna da, pixka bat, Gabon aurretik eta hori dena, eta agian izan litekela aukera politia reposatzeko zerrenda batzuk. Ze memoria RAM izango duen zure ordenagailuak, hori dena gordeta? Bueno, desberdinak ditut, ze gauza batzuk hemen, baina bakizu gaina ez dala ez zer gordetzen jaia ordenagailuan. Dana lainoan, bai, hori da. Eta lainoan, odeian, eta bar, eta han, eta gero hor gertalitekena da, niri gertatzen nahi zaidan azkeraldi honetan, bai ez daukezu espazio gehiago, nahi bali bazu gehiago ordaindu beharra daukezu, eta fase horretan nabil. Ja, danok esango nuke, ez da? Bueno, honi manabil ja gauza garbitzen. Eta, bai, papelera bueltatzen. Oitura aldatzen joan direla, eta orain gaurria ez dira zure ordenagailura jaisten gauzak, eta kontsumitzeko modu asko aldatu dugu. Eta dena streaming bidez kontsumitzean, eta horrelako kontuak bai ez dugu espazio mentala behar da gaur egun, infoxifikazio horri aurre egiteko. Bueno, Gabona gustatu askorik ez, turroie? Hori bai, zutxar. Txokolatea.
Aukera hori pez, gogorra bigune da txokolatezko. Zuzenean, nahi bali madiazu, hola, sorpresatxoren bat eman, nahi zutxarroitako batekin, gaina aurten, uste mezu batekin datozela, te quiero. Bai, nik pentsau nu, nahi ama, nahi norbaitek hau ematen bait. Eneuk igual, maitetxu, maitetxu itxasuan dago. Edo odeian. Bueno, Google-era goaz. Zer bilatzen dugu? Bilatuena. Bueno, bilatxu betako gu. Eta, asaltzen joango zara, hau egiten dalako, esan duguna. Bidea jartzen balin badugu zein diran, aurtengo bilaketak eta bakizue zerrenda horietan, sartu nahi balin badugu zeintzuk izan diren, honena da, bidea ikustea eta bar. Eta hor ikusiko dugu, horrelako bilaketa horietan azaltzen diren gauzak, ez? Eta nik egin dioana da, ordenan jarri ordez, gaika edo kontzeptuka pixka antolatu erresago ulertzeko, ez? Eta hor, joango zarete ikusten, baino, egon dira, osasunaren ingurukoak, nola ez. Eta hor, oso ikuspuntu bereziarekin, ez? Nola sendatu buruko gaixotasunak, asko egon dira baita, eta gaina hor ikusten ari gara Simone Biles, eta honekin lotuta, ze esan handia eman du aurten buruko... Sekulako izan zen, hau, Bai. Eta orduan horrelako gauzak normala da, bilaketetan, hor gaientzea. Nun lor dezaket bakuna, hauek dira mundu mailako bilaketak, ez? Gero, azte bali badea, hemen inguruxiagon edo danak, nola egin ohorean norbaiki, hildako norbaiki, nola gurtu horrelako gauzak, ez? Eta serie honetako edo azkena da, egongo da beste itxialdi bat, pentsa ze bilaketak egon diran, kuriosa izan da. Hori osasunaren inguruan, Beti pentsatzen dudana, zuetxien zauz bilaketak egiten. Gero badau, erabat, ordenagailua konpartitzen bada gainera, bilaketa horiek garbitu aldira be bai, geratzen dala ere zure arrastue? Bai, hauek denak dira Googleek indeksatuta dituen bilaketa guztietan, naiz eta gerozuk zure ordenagailuan garbiketa egin, edo inkognito bezala edo modu ezkutuan edo pribatuan egin bilaketak hori dena hor geratzen da. Eta horiek denak kontabilizatzen dira, ez da? Eta gero, baita da Google Trends deitzen zaion horri, eta hor da, iazko bilaketekin alderatuta pikoa nun dagoen zein hitzetan, eta horiek ere egiten dituzte. Hau da, zerrendak egiten dituzte denetatik, ez? Ez da, hilabeteka zeintzuk izan diren bilatuenak, baina, pixka bat ez aspertzeko ere, gauza orokorren inguruan hitz egin dezakegu, ez? Mundu mailan osasunaren inguruan, bai. Eta gero beste gauza bat oso kuriosoa, ez da oso kuriosoa ze honekin lotura... Ikusten gabiltz, nazioartean esate baterako, zeintzuk izan diren bilatuenak, ia ikusten ditugun, zeuk esan diazuna, denetarik bilatzen dugu. Batzuk daude hori, esaten izun kontzeptuka bezala, ez? Gero dauzkagu, pertsona, jakinak eta horrelako gauzak, ez? Nazioartean adibidez, oso kuriosoa izan da... Simone Biles, esan diazu, Tiger Woods, eta horrela. Baina gauzak igual, destakagarriak edo azpimarragarriak Indiak hartu duen, lortu duen nagusitasuna bilaketetan, zeberaien kirolekin erlazionatutako gauzak izan dira, kirol mailan agian ikusienak, eta bat, gero Afganistanekin ere eta COVID-arekin, baina COVID jetxin da aurten. Konparatuta iazkoarekin eta bai Afganistanekin. Eta gero, pertsonaien inguruan eta hitz egiten bali badugu Alec Baldwin izan da enbilatuena. Pentsau, Eta gero hor daude beste pertsona batzuk, baina denak, nahi, atentzia eman dit, epaiketekin, hildakoekin, horrelako gauzekin lotura dutenak, ez? Alec Baldwin izan da pertsonetan bilatuena nazioartean, baina baita Kyle Rittenhouse hori, eta da, manifestazio batean zeuden bi beltzei hildako pertsona hori, eta epaiketaren inguruan bilaketa pila bat egon dira. Orduan, morbo hori badago. Morbo hori ez dago esan beharrik, epaiketak batez ere famatuak balin badira, eta horrelako gauzak, ez? Eta gero daude, Christian Eriksen, ia beti, zoritxarrari lotutako bilaketak, ez? Ez berri pozgarriak edo, beste honi eman zion futbolean ari zala bihotzekoa jota, eta gero, baina kontratua uste ja rescinditu duela, eta Milanek, Interrekin uste dela, ez? Hankasartzera, baina bai, izan zen oso gaztea zelako, eta bihotzeko jota hor, jende guztik ikusial izan zulako momentuan... Partido ikusten nengoen ni, bai. Bai, osea, hortan. Eta,
eta Simone Biles bera ere izan da, nola egin zuen hori ere oso ezaguna. Eta gero daude, holakotan musika, pelikula ikusienak, eta hori, eta orduan, oso nabarmena da, nahi bali maizu, pasatzen gea hemen inguruko, ez dago Euskal Herrikoa, edo ez dago Euskadi mailan, edo ez dago horrelakorik ikustea, baina bai, Espainia mailan, daude, ikusita estatu batuetako, preokupazioekin, edo nola izan, ze hori ez du komentatu, baina indarraren inguruan, ez, nola izan resilientea, edo nola izan indartsuago, edo nola egin aurre bizitzari. Orokorra, tiempo mañana, bizarko eguraldia, Mbappé, horri bilizalako madrilera etorri edo, ez? O, cuando es Black Friday, orduan, honek ere, hau, nik uste soziologikoki ere egiteko azterketa bat oso esanguratxo edala, cuando juega el Madrid, cuando me toca vacunarme, edo cuando es Semana Santa. Orduan, noik dira, bilaketak, eta horrela. Eta gero, serietan eta pelikuletan da hori ez asmatu, o bai ez asmatu, ze telebista programak edo ikusi diren gehien, edo bilatuenak izan direnak, Supervivientes, Lobby sin Dier, La Isla de las Tentaciones, eta gero hor dago, 5. hortan, El Juego del Calamar, horren jokua. Baina gero, biraz ze gauzak ere ez, ¿por qué erupciona un volcán? Gutxienez ere, jakitea jatorria eta ez dago gaizki ez, baina ¿por qué sube la luz? Hau, klasiko bat, aurten normalaz, horren inguruan, zer esan ugari eta medio guztietan. Oso zale nahiela, urtekarizena, urtekarizek agertzen genien, eta etxien papelien ditut, karo, laro eta amapikoko danak, eta urtekarizek horreta. Ni bezala, baino papelean ordu. Bai, eta aurreko intentazia izan nuen garbitzeko dana be bai, askanin ez ditutelako begiratzen, baina ze urtekari hona dan. Askanin azten zari ikusten eta inozu. Zumen diegon zan urtien, argia igozan urtien. Bai. Eta COVID-aren arekin oso argia izan da, ez? Bai, osasuna orokorrean, osasun mentala, agian beste urte batzuetan, ez da egon horrela, agian ez da egon horrelako bilaketarik eta barrez, baina oso kuriosoa da, bira, beste bat esateko, ¿por qué duele el brazo con la vacuna? Oso kuriosoa da, ez? Bakoitzak, beste gauza batzuk ikusten ez diren bitartean, baina, horrelako gauzak mundu mailan. Orduan, norbait... Nok galdetzen da hori jendaskok? Ikusten da garbi, gauza hauek galdetzen direla, eta ez zergatik Einsteinen teoriak eragin zuen mundu mailako, ez dakizertan, bilatzen dira gauza praktikoak, egunerokoak, argindarrarekin lotutakoak, gaixotasunekin. Bakoitza bere gauzekin eta bere mobidekin, inoizkotan esan dizualako nik asko ikusten dut adina. Nau ikusten ez dakiz zer, elkarrezketa bat ematenat, esaten dut, adina. Klasiko bada. Eta esan diazuk, klasiko bazala, eta zuretzat oso arraru esan, adina, noiz jaizo dan, noiz hildan, nik hori dana bilatzen dut. Adibide bat jarriko izu duentxe bertan. Lehengo gunean, Benito Lertxundiren kontzertua izan zen, eta ikusi nuen bere alaba, abesteen, koruak egiten da hori, eta nire neuken gogoratzen nintzen, batzeukela alaba bat, baina, klaro, eta korrika, zein nun lehenengo goza, ze adina dauken ikustea. Eta nik uste hori pelikula bat ikusten ari garenean, aktorea... Noizkuna hau pelikulia. Eta zergatik da hain garrantzitsua adinarena? Ez detu lertzen zen nahi deu, jakinia ondo dagoen bere adinarekiko, edo zergatik da hori? Oso kuriosa da. Eta gero, egunkarietan eta hori, eta niri ere atentzioa ematen ditonek, berrian adibidez beti egiten da, eta uste estilo liburuan dagoela, ez dakit hemen telebistan, baina norbait aipatzen da parentesi artean adina, eta nik beti esaten, eta zer da, ematen diolako handinarekin, niri da datu bat asko interesatzen zaidan, ez da izaitxik? Antza denez, ez da zuri bakarrik baizik hori, eta nik uste estilo liburuetan eta horrela ere badagoela. Baina, kuriosoa, eta ikusten da bilaketak denok egiten ditugula, eta gero, nahi bani badezu gehiago jakin, sartu horrelako urteko bilaketak edo egin bilaketa hori bilatzailean, urteko bilaketak eta historia guztiak
kontatuta daude. Urteko bilaketak eta tendentziak horiek urteko hitza ere egiten dalako, eta gainera zerrendak egiten die leku danatan. Leku denatan, ez? Eta, karo, hemen oso kuriosoa da, bila ze aldea kontatu behar dizudan, bueno, Erresuma Batuan, eta ez dago akademiarik, ez dago euskaltzainiarik, edo Real Academia de la Lengua Española bezala, eta orduan egiten dute hiztegietakoek eta barrez. Eta hemen Collinsa, hor ere, ospea dute, batzuek besteekin konparatuta, eta batzuk askoz ere aurrerakoiagoak dira, eta ateratzen dituzte. Eta hoxe da, adibide oso garbia, ez? Zein da hor ezkerretan azaltzen dana, urteko hitza Collins hiztegiarentzat. NFFT. Eta hori komentatu dugu hemen. Bueno, identifikatzaile bat, guatzen obrak eta obra artistikoak edo Wikipediako artikulu bat edo irudi bat saltzeko originalak. Hau da, artelan mailara igotzeko teknologia baten bidez, eta orduan zuk balin badaukezu, erosten balin badezu obra hori, eta egin dira benetako rekorrak hautsi dira honekin, ez kontu honekin. Adibidez, lehenengo artikulua atera dana Wikipedian, edo irudi bat ez dakit lehenengo selfia, edo horrelako gauzekin. Eta artxibori zurie da, dirutza bat ordaintzen zu, baina zurie da, eta kontrolatuta dago. Hori da, teknologia horrekin, NFT, non-fungible o fungiblea edo token da enbere hori. Eta orduan, kuriosoa da, ze euskaltzaindiak uste dut hau ez duela sartu inundik inora oraingoz. Eta gero komentatuko dugu hori, baina bai ikusten da, beste climate anxiety. Ingelesez dago, baina ikus dezakegu nondik nora doan termino hori, ez? Klimaren aldaketak sortzen duen antsietate puntu hori. Edo double vax hori da bakuna bikoitza edo txerto bikoitza. Edo gero hemen badago, hybrid working esaten duna, lan hibridoa, telelanari inguruan horrekin lotuta. Eta hor, pasain zaigu bat, baina hau nola ez komentatu beharra daukagu, ez? Gurearekin oso lotuta dago. Metaverse jarri dute, metabertsoa horretan azaltzen da hori da. Atzakari gara, eta gora kapiska gora xe usten dagoela, ez dakit irugarrena, laugarrena, hor. Eta gero, pindemik hori, pentsa, ikusi dezu hor, ez da, pindemik hori. Bakizu zer dan hori? Nola mugikorrek eta den bauztin jakinarazpenak eta horrelak hori, pindemik hori da, epidemia izango adiz bezala, baina notifikazioa jasotzearena mugikorrean. Pentsau, ingelesek ja denetarako dute termino bat eta ez dute inungo bildurrik sartzeko, rekonozitzeko, eta beraien hiztegietan sartzeko. Eta, karo, Collins hiztegia eta Oxford. Oxfordrek beti dauke klasiko xiagoaren fama pixka bat, ez? Eta Oxfordrena bakunari lotutakoa, txertoari lotutakoa. Orduan, hor daukeu, nahi nizuna komentatu zen, oso interesgarria dela, hor daukeu, Vax hori, hori da, txertoarena, eta horri lotuta. Normala da, hau ez da hori. Baina gero, euskaraz gaur uste dut atera dela... Aldaera izan da. 2008 bateko hitza, eta hemen ustegi eta euskaltzaindiak egin dute. Klaro, aldaera existitzen den berba bat da, baina azken hilabeteetan zenbat alditan joan garan aldaera zer dan ikusten. Kuriosa da, ez da oso arrisku, ez dute arrisku handirik hartu, hori esateko, baina, hauxe euskaraz. Orduan, honek ere, eman beharko liguke ze pentsa, eta nahi oso interesgarria iruditzen zait, hiztegiaren aldetik, ikustean naiz eta aldaera izan hori etengabeko aldaketa eta varianteak eta alternatibak eta kutsu hori euki, konparatuta adibidez Collins hiztegietan azaltzen diren hitz berriekin, nik uste horrek ere ondo dago, edo zein dala eta ez dala, baina horrek ere erakusten dula egiteko modu bat, edo filosofia bat, edo jarrera bat, edo nahi duzun guztia, ez da? Baina, oso interesgarria niri gaina asko gustatzen zaizkit mundu hauek eta zerrendak. Besan dugu, gabonak zaizkigu horren beste gustatuko, Maiteri eta Biori turroia bai, eta kantatzie, Maiteri askoz gehiago niri baino, baina karaokekoen eunai. Zu ez.
Nire kurrikulumean karaokea agertzen. Bueno, egunen baten, Joan Barra daukagu. Aitorrek ez da sinisten, esan dutela telebistatik, bai. Esan inbar dira horrelako gauza, zebezea tontakeria da. Neri asko gustatzen zait, ez da gaina, nik esaten dut beti asko gustatzen zaidala, egunero egingo banu bezala, eta ez nahi sekula jun karaoke batera. Baina, gustatzen zait eta abestea. Eta orduan, edozein aitzaki hona iruditzen zait abesteko. Eta aitzakia da ekartzeko baita urte amaieran egingo diren, bueno, ez dakigu gainera pandemia garai honetan kontu handiz ibili behar da, badakigu, eta gainera abestea ez da, eta karrasik abestea da igual egorarik okerren eta horretarako. Baina, ingurune seguru batean eta abar, abestea gauza zoragarri eritzen zait. Eta orduan, badaude gauza berri batzuk honen inguruan. Eta bat da, Spotify aplikazio ezagunak jarri duela aktibatu du karaoke modua. Orduan, besterik gabe egin behar duzuna da, Spotifyn sartu eta playri ematen diozunean, ja letra saltzen zaizu. Eta nik aurrekoan deskubritu nuen, uste komentatu nuela, baina iruditzen zait zoragarria aukera hori, edo lehengo egunean adibidez kontzertuan, etxea guatzen, oi lur, ez dakiz eta, ai nola zan, eta hori, eta gero jendea gaina abesten zegoen eta barrez, bueno, gauza batzuk ez dituzu behar ez letrak ez ezer, ze Benitorenak oso ezagunak dira, baina plazer hutsa horretan aritzea. Eta gero ja, hortiken aratago, Spotifytik aratago, badaude webgune batzuk eta aplikazio batzuk, norbaitei nahi balin badu saltzeatu, hortxe direnak, ez? Adibidez, kanta okei da izan liteke bat, ez? Eta, bueno, hemen sartzen bazarete, ikusiko duzu bilaketa egin litekela, sailkapenetan gutxi gora bera denak buru pixka batekin egin litezke bilaketak erraz, ze beti ikusiko deu lupa hori, eta horretan sartuta bilatzailea dago. Eta hor, hemen daude estilo guztietako abestiak, hor ikusten ari garen bezala, eta berez jatorria da YouTubeko bideotan dago. Orduan, honek zer eranzten du, YouTubetik bideoak abestiak atera dituztela eta karaoke modua jarri dituztela, ez? Orduan, generoak, artistak, iragazi hori... Despacito, etxame la culpa, superklasikoek, Bueno, zuazi hautatzen, urrengoan juten garenean, ikusteko nik zer beti abestu Amaral badauen. Bai. Bueno, nik ez dut esango publikoki zer. Nino Bravo, gitxionez. Okerrago asko. Rocío Jurado, gitxionez. Uf. Ni Amaral, nos conocimos en enero. Bueno, nik nola, ez dute gaur eguraldi honek jendu eta ez dena izurratu, gainan abil pixka eta hotza hartutaz, asko itzen dut azte honetan, baina Amaral ondo iritzen zen, oso egokia. Beste batako beste bat, adibidez, karafun, edo karafan, edo fan hori ondo pasatzeko, karaoke fan, errexia hor ikusten ari garen bezala. Eta hemen ere, genero mota guztiak, eta bueno, hemen esan dezakegun zerbait berezixioa daukela, zerrendak egin litezkela. Zerrendak egin ditezke eta gaina dago Windowserako eta daude Mac eta Android eta toki guztietan entzen liteke. Baina hor ere katalogoa da, pixkat ingelesez, euskeraz ez, hori da geroxeago iritsiko geha horretara eta azkena izan itzateke karaoke smart. Beste bat, daukena doaineko kontua sortu egin behar da eta hemen premiuma iten balin badezu, beste funtzio batzuk adibidez, publizitaterik gabe, horrelakoetan egiten dan bezala, eta honek ere baditu zerrendak egin litezke, lagunekin konpartitu, egin litezke horrelako gauzatxoa. Bueno, eta esigaran moduen morobilduko dugu, norkeztu kantatu hau eta umiekaz zer abilgarria dan, euskaraz badauelako. Karaoke eta YouTubeen eta Gabriela Mazarena. Eskolatan asko erabiltzen da, eta nik uste dut oso modu hona dela, pedagogikoki abestea, hori gaina ikertuta dago, eta horrela ez bakarrik gogoratzeko mezua, eta gero, emozioekin lotzen da oro, beti errexago sartzen da. Eta zalantzarik gabe, abesti batek emozioa sortezake baldin eta, balin bada, emozioa sortzeko moduko ez, denetarik dago.
Orduan, oso politia hor daukezue Gabi de la Mazaren kanala, hor Euskal Karaokea edo ez daukete mentxea apuntata momentu honetan, baina jarrita azaltzen da Euskal Karaokea, Euskal Karaokeak YouTubeen, horrelako zerbait dauke, eta hemen ere erreproduzio zerrendak behiratzen egon nintzen nengo egunean. Danatarik daue, eh? Bai, denetarik daude. Eta daudeia zerrendak eginda, xiberotarrak. Ikusi mendizaleak eta betikue, hilda gurekatue, bai, eken zazpin barriz bai, badauz. Egingo dugu bideoklipa? Bai. Bai, dindandon, gabon. Claro! Venga, ba. Txistua, tamborra, dana jotzera. Bai? Dindon da nik hau dakit. Ai, dakizu. Txistua, tamborra. Venga, guazen jotzera. Nena. Baina ez dutzi bakarrik. Tamborra, danak guazen belenera. Jo, beste baten abixo biazun zera, prestatzeko, ez da? Urrezma, igual beti sekzioa maitu dezakegu, karaoke bat, egaz? Ba, nahi oso idea honea, izan laik, eta noiz benka norbait ekarri. Eta orduan utzi behai aukeratzen abestia, eta guk moldatzen dugu, eta pixka bat hori, karaoke fan izango litzateko. Norbait ekarri, eta ja, Pilar Kaltzada dakotela zain aulkizetan, haulan aulkizen gero eta bera, norbait ekarri. Bada ez, esan Pilar, etorri honea, eta esan zea besti nahi dezun gurekin abestu. Pilar berantz, esaten, gaurrez. Ez dezun saiatu, ez dezun nahi gurekin. Venga, etorri. Maite Goñi, egu berri non, urte berri non, eta harremanetan gauz. Bai. Zupadakizu, orain amaitxu, bueno, gabonetan amaitxu, baina erregi pasata, hementxe gauz barriro be, eta hementxe nahi zaitxut, beloko egunien. Oso, ederto. Nahi dezun egunean. Eskerrik asko maitezu. Bueno, musi bat eta ondo pasa. Bardin, eskerrik asko. Eta Pilar Kaltzadaren gara nator, Pilar, Arratsaldeon. Berdin, kantarazten espaiazu, arratsalde ono nahi zago da. Gainakoan ezin ditut agindu. Ikusi dut gainera, Pilar, datorrenari eskatu dainzu. Bai, arazo bat daukat, nire buruan izugarri ondo gelditzen da. Problema da, benetan kanpora kantatzen hasten naizenean, hori uste dut jende askori gertatzen da. Bai, gertatzen da tarteka. Bai. Pilar, aprobetxatuko dugu, eta eguna borobiltzeko, bueno, danona otan, gonda azken aldian, suizidioaren gaia. Espainian, aktore oso ezagun bat suizidatu da, Veronika Forqué, eta danok horri buruz hitz egiten egon gara, eta besteak beste, txosten bat kaleratu berri, suizidioa, osasun mentala, jokabide arazoak gaztiengan eta emaitzak ikaragarriak dira. Ikaratzekoak dira, ze erakusten diguten errealitatea normalean berriro ere ikusten ez den geruza baten edo gelditzen zaigu, ez da? Eta, ikerketa egin dugu, zuzenean haur eta nerabei galdetuta, senitarteko edo gertuko jendeari ere galdetuta, galdetegia egintzaile. Galdetegi hauek gainera gero oinarri estadistikoetan eta txertatzen dira, konparatu egiten da, eta horri esker aukera dugu ikusteko garatzen ari den prozesu baten, tendentzia baten aurrean gauden edo. Eta, osasun mentalaren inguruan aspaldidanik bada kezka, gutxitan eta ez beti hitz egokiak erabilita aipatzen den gai batelako, eta horren inpaktua haur eta nerabeen artean nolakoa den ikusteko egin dugu ikerketa hori, eta bereiziki hor. Hortik hasita, gero galdetzen digutelako, Pilar txosten hauek guztiak publikoak dira eta eskuragarri daude eta oso erabilgarriak izan daitezke, batez de gaztiek azeta lanien dabilen jendearentzat, azken informazio oso garrantzitsua izango delako, baina esan diguzuna, ez dugu hitz egiten honi buruz. Ez hitz egiten honen inguru. Eta gainera honelako arazo bat badaukagu, arazue euki aldot nik bizkarrien eta tarteka buruen bebai. Etorduen esaten dune, ez da esaten, ez dugu hitz egiten, etorrekia plus bat erantzten dio. Zalantzarik gabe, gizarte honetan eta orokorrean, nik esango nuke ez ezaguna zaigulako, baina berriro hor ere zirkolo perverso horretan sartzen gara, ez da? Ez ezaguna zaigu, bildurra ematen digu, ezkutatu egiten dugu, beraz, ez ezagunago bilakatzen dugu arazoa, ez da? Orokorrean osasun mentala ez da hitz egiten,
gure artean, eta are gutxiago haur eta gaztei dagokienean. Badagoelako berezko zerbaitekin edo asimilatzeko tentazioa. Hau da, bihurria da gaztea eta gutxitan pentsatzen dugu agian jarrera arazoak ditu, agian ez da moldagaitza da, agian lagundu altzaio, ez da, berezko zerbait dela pentsatzen dugu, eta kasu, esan dezagun gehienetan, gehienez ere portaera arazoak ematen ditu honek. Baina kasu asko eta askotan benetako gaitzen sintomak dira. Eta horiek espaditugu gaitz eta sintoma bezala ulertzen, nekez aurkituko diogu soluzioa. Jokabidan nahasmenak edo, osasun mentalean nahasmenak, suizidatzeko ideiak eta bar, ikerketa. 4-14 urtera, ikaragarria da, 4-14 urtera. Eta gainera, testu inguru batzutan joera nagusiagoa. Bai, berriro ere, nabarmen ikusi da osasun publikoaz hitz egiten dugunean, beti desberdintasunekin lotu egin behar dugula. Eta beti izan behar dugula ikerketa egiten denean ere arazoaren dimentsioa benetan ikusteko parametro oso diversoak hartu behar ditugu kontuan. Errenta esate baterako eta generoa ere bai. Beste behin ere ikusten dugu desberdintasunak oso deilakatuta daudela. Eta nabarmen ikusten dugu errenta bajuko inguruneetan, familiatan eta gunetan, askozaz ere handiagoa dela buruko gaitzak edo nahasmenduak izateko probabilitatea. Eta ikusten da gainera, familia horietan, abantailaren piramide famatuarekin, familia horietan ere tresna gutxiago dagoela horri aurre egin alizateko, eta familia horiek edo errenta bajuek zailtasun handiagoak dauzkatela baliabide publikoak eskuratzeko. Baliabide pribatuen inguruan, hor badago, orokorrean, nahi baldin baduzu, errenta ertainekon artean, esaten da, psikologaren gana jungo naiz. Egin kontu, bakarrik gurean, 61 euro izan daiteke konsulta bakoitza. Hori da, batez bestekoa Euskadin. Egin kontu, errenta bajuko familietan hori eskuratzeko modukoa den, ala ez den. Zenbat psikologo dagoen sare publikoetan, gure ikerketa honetan Espainiako azterketa egin dugu eta Europako batez bestekoaren oso azpitik gaude. Eta osasunaren mundu erakundeak ematen duen gomendiotik ere oso baju gaude. Gomendio hori hartzen baldin badugu, Euskadin iaia 200 psikologo gehiago beharko genituzke sare publikoan. Bitu, nik Espainiako datuak ikusi ditu dalako, 6 psikologo 1.000 biztanleko, 2018ko datua zan, azkena 4,3 ikusi dudalako 1.000 biztanleko, Europan bataz besteko 18 danien, 18 psikologo 1.000 biztanleko. Horrek zer esan nahi du? Karo, hirukoitza izango litzateke, Europako bataz besteko hori, 7.200 psikologo Estatu Espainolean gehiago beharko lirateke, bataz besteko minimo horretara iristeko. Batez besteko horretara, eta batez bestekoa, beti bezala, bekoak eta goikoak kontuan hartuta egiten da. Egin kontu? Segitxi. Oso gutxi da, 1.000 laguneko 6 profesional daude. Gero galdetu behar dizut, sare publikoan. Pilar gainera, esaten didazuna, pobrezia inguru baten dabiltzezen umiek. Euskal Herrian, kasu ezagun bate izan genuen ume batena, ez da, bullyinga eskolan jasatzen zuena, ziberbullyinga existitzen dabe bai. Hori ere izan daiteke testu ingurua jartzeko, ezberdin izango dabe bai, nagusi baten psikologue eta ume batena. Eta argi dago, sare publikoan ere, esaten dugunean, orokorrean, osasun mentala ez dagoela behar bezala zuzkituta da, baliabide gehiago behar ditugula, egin kontu, hitz egiten ari garenean, aurretan erabeen osasun mentalaz. Espezialitate hori oso urria da, oso eskatxa da, orokorrean sare publiko guztietan, Europako azterketa egin dugunean ere bai, ikusi dugu, bataz besteko hori, aipatu duzun bezala, 18koa litzatekela, baina, ja eramaten dugunean, ikuspegi berezia eta ardura espezialitate berezia beharko luketen aurretan erabentzako espezialitate horiek oso urriak dira Europan ere bai. Zenbait herrietan, ikuspegi integrala eta hain zuzen ere Espainiako parlamentuan bidea egiten ari denez osasun mentaleko estrategiak esaten du bereiziki hori indartu egin behar dela ikuspegi integral bat eskainiz, bai azpimarratzen da lehen atentzio goiztiarra edo nolabait benetan eskaini nahi baldin badugu aurre ikuspena
aldez aurretik zerbait gertatzen ari denaren susmoa jaso dezaketen profesionalak ere formatu egin behar direla. Eta horrek berriro ere eramaten gaitu eskolara, eskolaz kanpoko aisialdigunetara, eta zeinetan profesionalek ez zaukaten prestakuntza nahikorik, atentzio hori, aldez aurreko sintoma horiek jarrera aldaketak antzemateko, arazoak kontestu honetan ere kokatzeko, oinarri minimo bat izango luketenak, ez da? Horregatik esaten da, ez bakarrik psikologoak edo sare publikoa indartu, jakina hori ezinbestekoa da, baina horrez gainera interbentzioa egin behar da baita ere, aurretan erabe horiekin eguneroko hartu emana duten espazioetan, eta eskola litzateke horretarako leku gakoa. Hala ere, zein justu edana, esaten gabiltze, normalien, testu inguru hori, esatu baterako bulina edo ziberbulina, zure seme alabik ez badu konpartitzen zugaz, eta inorrez badau eskolan adi, bakar da bien eraman aldan zeo zer da, suizidioa ez berbetan gabiltzerako oso gogorra da. Eta gero, pobreza inguru baten, migratzaileen inguruen, langabe geratu diren gurasoek, nahi dut esan, nahiko languraso batek langabe geratu bada, bizimodua ataratzeko, umie adi egon behar, jokabide nahasmen batzuk hartzen bada, ez dakitze puntutaraino izan leiken prioridade bat, ez dituzu 60 euro psikologo baten gana joateko. Zerra lagundu oneri? Osasuna errentaren araberakoa baldin badaz, gizarte honetan zerbait gaizki, oso gaizki ari da. Aipatu ditzakegu eta oso arro egon gaitezke gure balore demokratiko eta konbibentziako balorez eta nahi denaz, baina osasunaren eskubidea oinarrizko eskubide bata. Eskubide bata? Eskubide bata. Eta eskubidea den tamainan ezin da utzi norberak horren alde jartzen dituen edo jarri ahal dituen errekursoen eskuetan. Ordaindu badezaket osasuntxu bizial izango naiz, hori da gizarte honek bere buruari egin behar dion galdera. Ze oso nabarmena da, eta buruko gaitzez hitz egiten ari garenean, oso nabarmena da aldea ikeragarria dagoela. Hau da, errenta baxuko inguruetan osasun mentaleko gaitzak edo trastornoak nahi den bezala. Nahasmendu horiek ere sufritzeko probabilitateak askozaz ere, baina bider lau handiagoak dira. Eta ez ditzagun gutxietxi, nahasmenduak aipatzen ditugu, gaixotasunak, mutur-muturrean, aipatu duzun bezala, suizidioak daude. Eta horren aurrean ez gaude prestatuta. Ez antzemateko, baina ez da ere laguntzeko prozesuan. Kasu gehienetan, eta ikerketa honek oso nabarmen jarri du fokua horretan, kasu gehienetan gaitza antzematen denean, kasu gehienetan berandu egida. 2008an 61 ume eta nerabe suizidatu dira, Espainiako datua da? Alaxe da. Alaxe da. Ikusi dugu... Zergaitik ez dakigu? Dabitugu erabilietan lanien gauzela kasetarizekara informatuta gauz. Jende danak ez daukala, guk daukagun erritmue dana irakurtzen egoteko eta danaren altanto egoteko, eta ez dakigu. Kasu honetan ere ikusgai ezintasunaren iskaileran gabiltzalako. Orokorrean, suizidioari buruz hitz egitea ez zaigu gustatzen. Oso deseroso sentiarazten gaitu. Gu biok kazetaria gara, eta biok ere ikasi dugu suizidioari buruz ez dela informatu behar. Gogoratzen duzu, nahiz eta guztiz kontrakoa esaten den gaur egun, eta zentzua ikusten diogun, alegia, nola eutxiko diogu arazo bati ez badugu aipatu ere egiten, ez da, ikus ezina egiten baldin badugu. Hori, hurrengo maila, aurretan erabei dagokienean, oraindik zailago egiten zaigu. Orokorrean, aurretan erabeak ez dira aipatu ere egiten, albistetan, informazio sistemetan, ez da? Beste, hor dagoen kategoria bat, ez dakiguna oso ondo nola hartatu. Eta horren, nire ustez behintzat, horren ondorioa da, aipatzen duzun hori, ez da jakiten. 2008 urtean, 61 haur eta gaztek bere buruaz beste egin dute. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Zerk huts egin duen aztertzen hasten baldin bagara, atzera eginez, gure gana iristen da, ondorioa. Zer utzi duen guk huts egin dugu. Guk, gizarte modura huts egin dugu. Eskarelako adi egon, gutxietxi egin ditugulako sintomak.
umekeriak dira, esan dugulako. Bueno, hor, zuen inguru honetan ari zaretelako, eta eskolan, bueno, en fin, denok bizi izan dituko horrelakoak, eskolan beti egonda baten bat beti pixkato jarrarena egin izan duena. Gaur egun horri bullyinga deitzen diogu. Saretan gertatzen denean, ziberbullyinga deitzen diogu. Baina orokorrean gizartean tolerantzia ikeragarria dago horrekiko. Eta guztia dator bata bestearen atzetik. Ezin dugu analizatu bukaerako drama hori, ez badugu atzera egiten, eta pausoz pauso ikusi zer egiten ari garen. Erantzukizunak desberdinak dira, zalantzarik ez da, eta osasun publikoaz hitz egiten ari baldin bagara, erantzukizun publikoaz ere hitz egin behar dugu. Oso tristie da, 61 persona ume suizidatu direla jakitea, baina gerozaten gabiltzena kontrolatu ezin direnak eta jokabide guztiaren kontra zabiltz, ez daukazulako beste irten biderik, eta bar, nahi dut esan, gizarteko sekulako arazue da, denporaz kanpo geratu nahi, Pilar, zein izan lehike, dinot, lanien hasteko ekarri beharko dugulako gaia mai gainera eta hitz egin etorkizunari begira osasuntsu egoteko gizarte moduen. Lehendabizi hitz egin behar dugu honetaz, lehendabizi ez dugu bestaldera begiratu behar, jakin behar dugu hau benetako arazoa dela, eta jakin behar dugu, OMSek beste behin ere esan digu, 2030 urtean buruko gaitzak izango dira, osasun publikoan arazorik larriena, hori, helduoi eta aurretan erabei berdin eragingo die. Gizarte honek fisikoarekiko ikuspegi oso mugatua dauka. Hau da, gorputzak huts egiten duenean, gorputzak huts egiten du mekanikoki. Burua beste zerbait da, emozioak beste zerbait dira. Erabat bananduta bizi gara, eta hori hasieratik beretik landu beharra dago. Ez bakarrik eskolan, baita eskolan ere, baina gizarte modura ere, gorputza eta sentimenduak bereizte horri, uko egin behar diogu. Berdin tratatu beharko genituzke, medikoaren gana noa ukondoan mina dudalako, edo medikoaren gana noa ansietatea sentitzen dudalako. Eta ez da ezer gertatzen. Eta honi guztiari, pandemia erantziko diogu, eta kasuak 3 iztu egin dira, eta bestak beste, txosten honetan Save the Childrenen txostenean txukun jarrita zergigarria dan, eta zenba gustatzen zaigun, Pilar, zurekin. Mila esker. Eskerrik asko txeko guztiei, musikatxu honek dino, guztela, jarritzuliko gara gur.